Eta, esan bezala, hemendoko dorleta, zer moduz? Ondo, Ondo, bai, lasai edo... pizkat urduri, eta kamera aurrean egotea, baina bueno, ondo. Ondo, begira dorleta. Berez, aipatu dut lehen, ez? Nonbaitetik azteko, asteburu honetan ospatuko duzue, hemendiko eskolak betetzen dituela 55 urte, zer egingo duzue? Beno, bagia esan gauza pila. Urtero, kurtso amaieran jai bat ospatzen da, hanpak antolatukoa, eta aurten berezi izango da, urte hurrena dela eta. Urte hurrena berezia, 55 urtekoa. Printzipioz 50. urte hurrenean ospatu behar genuen, baina bueno, COVID-a zegoen, eta orduan pues, atzeratu behar izan zen. Zer egingo dugu? Bueno, ekintza asko hasiko gara, amaiketan hasiko gara, bueno, pues ongi etorria emango diogu eskola komunitateari, autoridadei bebai, Blanca Guerrero, Aintzane Arrese, eta bueno, alkatea bebai egongo da. Eta horrez gain, nik uste dut polita izango dela, hurbilduko direlako 6 zuzendari. Mhm. Eta eskolatik 11 pasatu ziren, eta 6 izango ditugu. Gainera, aurrezko dantzatuko da, eta dantzarien artean egongo dira gaurko aita bat, gaurko ikasle bat, dantzatzen eta aita hoi bat. Mhm. Eta, bueno, txirularia, gure zuzendaria leire izango da. Mhm. Duan ikustu du polita. Horrez gain, bueno, harrera serio hori edo solemne hori egin aparte, lurperak eta ingongo da, baina ez lasai, Ez da inorena izango. Ez. Denbora kapsula lurperatuko dugu, eta, bueno, pues, orain arte, ibili gara eskolan mezu bereziak idazten, eta argazkiak usten eta sartzen, bueno, lapiko bat izango da. Mhm. Eta, bueno, lurperatuko dugu, 19 urte barru berriro irekitzeko. Hau Mhm. da, 75. Urte horrenean, irekitzeko. Orduan, bueno, polita, hasiera hori ez da. Gero 12etan, egongo da poteoa, eskolatik kanpo aterako gara, normalean horrelako festetan, niñot urtero egiten direnak eskolan egiten dira, baina honetan izango da barruan eta kanpoan. Orduan, 12etan poteo bat egongo da, musikatua, musikarekin eta gero nahi duena gelditua da eskolan bertan, batez ere umeak. Mhm. Ekintza bereziak proposatuta daude beraientzako, eskulanak, aurpegi margoketa, bueno, txoko ezberdinak, eta hori, pues, bueno, azkenean txosna bebai egongo da egun osoan, eta bueno, pues, giro polita sortzeko. Eta gero, pizka berandago, ordu batean, 2 urtekoi harrera egingo zaie, 2 urteko ikaslei, eta 6. mailakoi agurra emango diogu. Sí, Orduan, badoaz institutora, ez? hori da, badoaz eta beti egiten zaie zer berezia liburuzka bat, argazkiekin, eta bueno, pues momentu oso polita bai, harrera eta agur esatea, ezta. Bueno, zer gehiago gero? Bueno, pues Baskaria ere egongo da, osea, bueno, izango da iaia herri Baskaria, 500 baino menu gehiago egongo dira, osea, Mhm. rakatapla antolatuko du, hemengo kuadrillakoa da, ezta? Bai, hemen laudioko Bai. kuadrilla bat, bai. Eta bueno, pues hasieran txikitxoek paskalduko dute, eta gero pues, nagusiek. Orduan, bueno, pues, giro polita sortzeko, beti izan duguna, komunitatea, dinot, eskolako komunitatea elkartzeko, sendotzea, hori, harreman hori, eta zer gehiago egongo da, pentsatzen ari naiz, bai, bazkaldu eta gero, baina hori beti egiten da, bingo egiten da. Bingo gure artean, umeak hurbiltzen dira, gurasoak, familiak, bueno. Eta ondoren sosketa berezi bat egingo da urten. Mhm. Hori, material ezberdina, kirol elkartek emandakoa egongo da, eta, bueno, pues adibidez, Larrazabalek pilotariak, kamiseta, bueno, egongo da ere futbolekoa, bueno, pues hainbat, eta gero ere, pues, liburu denda, bai bada liburu dendak ere, bale batzuk eman ditu, bueno, pues horrelako gauzak, ez da. Eta gero, pues, beti bezala egongo dira puzgarriak, umentzako, egongo da aparfesta, hori, bueno, izugarria izaten da, egia esan. Hori urtero egiten da, baina, bueno, aurten, pues nik uste dut gainera, jende gehiago animatuko denez, bueno, polita. Eta, bueno, ahaztu zaite esatea, erakusketa bat egongo dela, baina gero komentatuko dut, Mhm. eta, bueno, pues ere aprobetxatzen dut esateko, pues joaten den jendea mesedez, baldin badauka argazkirik, hori, pues, beraien garaikoa, ekartzeko, bilduma bat egiten ari garelako, eta orduan, urrengo kurtsoari begira, irailean, hori, erakusketa polit bat egiteko. Mhm. Orduan, bueno, pues gero, amaituko dugu,
Amaituko dugu arratsaldean 8etan, amaituko dugu pues hori, txaranga batekin, eta hori ja herritik aterako gara. Bueno, disko festa egongo da, Itziar del Cerro egongo da, eta gero ja 8etan, goaz guztiok txarangarekin ondo pasatzera herritik. Vale, bueno, galdu behar nizun, baina lehen aipatu duzu, ez? 50. urte urren ospatu nahi zenutela, baina pandemiak ekidin zuela, ez? Bai, bertan bera gelditu zen, eta bueno, pues, urtea pasatu dira, eta orain momentu aproposa ikusi dugu zela, eta bueno, pues, hasi ziren guraso elkartekoak eta zuzendaritza taldekoak hor harremanetan, hizketan eta bueno, pues, antolatu dute primeran. Edo, bueno, ni aldudan egiten dut, bai, irakasle moduan, eta ama moduan bai, claro. Eta aipatu duzu erakusketarena. Erakusketa horrek badauka zerikusia ere zuen jarduera pedagogikoarekin. Bai. Eta aparte gauza interesgarriak atera dira hortik, ez? Bai, oso interesgarria. Baitu, umeak aletzen dira, ni bigarren mailako irakaslea naiz, tutoria naiz, eta bueno, pues umeak galdezka hasi ziren ez da urte horrena dela eta baina zenbat urte, baina noiz ez dakiz zer orduan, bueno, argazkiak ikusten eta ikusten, bueno, pues galdera hoiei erantzuten saiatzen ari ginen, nire paralela eta biok, eta orduan, pues esan genuen, bueno, gure eskolaren historiari buruzko proiektu bat egin behar dugu. Orduan, horrez gain, atzera joan da, ikusi genuen mapa batean gure eskola, Samurreko mapa eta argazki batean gure eskola zegoela argazki horretan. Baina orduan, lehen non ematen zuten klase, izaten zuten umek. Eta, bueno, pues hor, tiraka eta tiraka konturatu ginen, eta ikasi genuen, udaletxean, Amurreko udaletxean, pues hori, ematen zirela klaseak. Hori eskola zela. Eta orduan, bueno, Aztarna erakundearekin harremanetan jarri nintzen, eta hor agertu ziren aintzineko, zera jo bezu 50eko mailak edo, urteko mailak eta... Claro, zeubirek daukate museo bat hor erreforren. Museo bat erreforren, benetan esaten dut, super polita, merezi du joatea, egongo zarete denbora horre, gauza asko dituzte, eta orduan, hori, beraiekin harremanetan eta orduan, utzi izkigute, hori, mailak, bueno, aintzinako hori irakaslearen maila, aulkia, oso polita egurrezkoa, orduan, bueno, pues hori guztia bilduta, ere prestatzen ari gara, pues hori, azalpen bueno, hurbilduko dira ere gurasoak egunen batean, gure proiektaren barruan, baina ere, ireki dugu, pues, eskolara, ezta? Osea, hurbilduko dira beste ikaskideak, beste kurtsokoak, eta gero, pues, larun bat honetan ere, hor egongo da, aintzinako ikasgela hori, gehi, pues, orain arte topatu ditugun altzor guztiak, ezta? Osea, Lucas Rein egon direnak. Oso polita da, eta aldera gainera galdetzen dute. Eta zer da, ez dakiz zer, sigilua, tal. Eta lehen nola idazten zuten, eta adibidez, claro, lehen udaletzean ematen zirenean klaseak, pues, plumilla edo erabiltzen zen, eta oso interesgarria tinteroa eta ikusten da, orduan, pues, hori guztia, haiek ikasi aparte, pues, azalduko dute bai. Orduan, oso polita. Eta, aipatu duzu, badaukazuela ekitaldi bat, apur bat eguna azteko, zein da hor zabaldu nahi duzuen mezua? Bueno, orain arte esan dudana, nik uste dut eskola komunitatea sendotzea eta indartzea. Oso importantea da guztiok elkarrekin egotea eta aurrera joatea. Batez ere guretzako, nik uste, umeen ongizate emozionala garrantzitsuena dela. Eta orduan, guztiok elkarrekin egin behar dugu lan hori, ez da, ez bakarriketzean eta ez bakarriku. Elkarrekin. Eta hori da zabaldu nahi duguna. Gero aparte, baditugu hainbat proiektu eskolan. Adibidez hori iaz reskaterina jarri genuen, eta oso ondo joaten ari da, negutegia primeran funtzionatzen ari da, eta horrekin jarraitu nahi dugu. Eta, bueno, pues batez ere, naturara hurbiltzea, ez da? Beitu, kuriosoa da, gu adibidez, kurtso hasieran beste proiektu bat egin genuen, intsektuen hotelak, eta hori, ikasleen interesatik abiatuta izan zen, zergatik, bueno, ontzi batzuk badakizu daudela lupa daukatenak, bueno, ia zeruzi genituen, interes handiaz, eta, karo, haiek taperretan sartzen zituztela, orduan, karo, zaindu behar ditugu, behatu, ikusi eta askatu. Orduan, pues, hor konturatu ginen, natura beti hor dagoela eta haiek interes handia daukatela. Naturazaleak direla, jaiotzez, baina ez dakiz egiten dugun azkenean, sartzen ditugula etxean, eta ez. Eta orduan, proiektu gehienak hildo horretatik doaz, ez da? Natura zaindu, naturara hurbildu, eta gozatu eta ezagutu.
Eta aipatu duzu apur bat lehen ikastetxearen historia, beste ikastetxe batzuk ere izan dira mendiko eskola edo, ez? Bai, beitu, txuleta ekarri dut eskolan landutakoa, eta, bueno, umeek esan diate, eraman horreta, eraman. Orduan, bai, txuleta daukat hemen, elkarrekin egin dugu denbora lerroa, jakiteko ondo, gaina nik ezagutu du, nik gauza batzuk ez nekizkien. Eta bai, hasieran, bueno, Lukarrei, 1970 urtean eraiki zen, eta eraiki bakarra zegoen. Mhm. Ba, 3 urte beranduago, haurreskola sortu zen, ondoan, Lucio del Álamo deitutakoa, eta nien nekien, baina bi zuzendari edo bi zuzendaritza talde ezberdin zeuden. Mhm. Bata Lucio del Álamo eta bestean Lukarrein. Oso kuriosa ni hori ez nekien. Eta orduan, hori, sorrela ibili ziren. Gero, Euskara eskoletara heldu zenean, gu pentsatzen dugu Euskara beti egon dela, ez da, eskoletan, baina ez 84an edo, Euskara eskoletara ja, ez dakit, heldu zen ja finkotasunez. Eta justu urte horretan, elkartu ziren bi eskola, zuzendaritza talde bakarra izan zen, eta Lukarrei deitu zen. Baina gauzak aurrera joan da, dinote, berriro beste izen bat egon zen. Matias Landaburu, beste zonalde batean zegoen, han ematen ziren klaseak, beste eskola bat zen, Matias Landaburu. Eta, justu, OHO, EGB, guk ezagutzen dugun EGB edo, bukatu zenean, haiek, gaurko mendiko eskolara etorri ziren, eta orduan, urte horretan, Lukarrei Matias Landaburu deitzen zen. Mhm. Orduan, gero, justo, ez dakit urte horretan edo lehenago, beitu, kurioso, guraso elkartea proposatu zuen, beraiek deitzea, mendiko gurasoak. Mhm. Osea, ja zegoen ja ideia hortik bueltak ematen. Eta orduan ja, 2008an, esan zuten, aldatu behar dugu izena, ezin dugu izan izen nahi luzea, bueno, hor kontrobersia egon zen, ez da, Lukarrei dela, eta esan behar dut, ni nire proiektuan eta eskolan ere, Lukarrei izena ez dugula bertan bera utzi, gogoratzen dugu, eta bere historia eta biografia lantzen dugu, bai, eta hori. Eta hori, mendiko eskola, bihurtu zen gure eskola, eta izen bakarrarekin, eta, bueno, pues gaur egun arte. Gauzak hobetzen, gauza gehitzen, eta ilusio handiarekin. Eta aipatu duzu, bueno, izen aldaketa pilo, leku aldaketak ere egon dira. Gutxi gora bera zenbat ikasle, irakasle, langile igaro dira mendikotik. Pues milaka. Zu pentsa hori ja, 11 zuzendari pasatu direla eskolatik, eta eh, gaur egon da, pues, begiratu igual 50 piko, igual pertsona langile egongo gara eskolan, gehi ikasleak, pila. Beitu, kurioso. Kontatuko dizute, ni, bueno, harremanetan ere jarri naiz ikasle hoiekin, gustatzen zait ere, historia hobeto ezagutzeko, eta, bueno, inguruko herrikoak hori sortu zenean eskola edo ireki zenean, inguruko herrikoak etortzen ziren eskola komarkal zenez, eta komentatu zidaten jantokian bertan 300 piko ume zeudela ja. Mhm. Orduan egin ideia, ez da. Gero gaur egun igual ez da ez hainbeste, baina bueno, milaka pertsona. Mhm. Bai. Eta, bueno, aipatu dugu asko iragana, zein da mendiko eskolak duen erronka etorkizunera begira? Nik uste dut, euskara sustatzea, gaur egun, nik uste dut pendiente daukagun gauza bat dela, euskara, dena den hori, euskara batzorde partetik, ekintza proposatzen ari dira, hori, eskolatik kanpo egiteko, eta nabaritzen ari da, gero eta jende gehiago parte hartzen da, ni ama eta irakasle moduan ere egiten dut, eta polita da ikustea, adibidez orain dela gutxi herri kirolak, pues hori antolatu zituzten, eskolan bertan, kurtsa amaieran hori Babiora joango gara, irtera ingo dugu. Eta nik uste dut hori euskara, eta gero euskal kultura ere sustatzea dela, bai, Mhm. bai. Eta, bueno, pues, komentatu dudana, azkenean eskolan pertsona oso ezberdinak egoten gara, eta hori, pues, beti taldeak oso heterogeneak dira, orduan beti etzen gara, beti nik gelan bintzat, beti esaten du ze gara gu talde bat, eta hor guztiok sartzen gara. Pues nik uste dut eskola mailan berdin egin nahi dugula, ez da? Osea, guztiok elkarrekin, aurrera joan, ilusio handiarekin, proiektu berriekin,
eta ba hori, aurrera, eta guztiok hori, euskal komunitatea sendotuz. Horreta, mila esker, gurekin egoteagatik, eta ez dakit azkenengo gonbidapen bat, luzatu nahi duzun, jendea Ba, txat? etorri, osea, guztientzako zer egongo da, erakusketan ikustu polita izango dela, baina gero aparte hori. Zosna egongo da, ondo pasatzeko, dantzatzeko, baskaria, supergozo egongo dela, orduan, bueno, ba hori, hurbildu, eta, ba, etorri mendiko eskolara. Ederto. Ui, dorleta, barkatu. Mila esker, eta, bueno, ba, espero dugu oso arrakastatxoa, ziurrenik ja, posteun menu salduko baituzue, arrakasta erabat bermatuta duzu, baina, bueno, Bai, ea ondo pasatzeko aukerarik, ez bakarrik noski. lan egiteko, ea ondo pasatzeko aukerarik Ziur. duzu. Ederto, ba, dorletarekin mintzatu ostean, egingo dugu etenalditxo bat, eta orain, bueno, herriz eta esparruz aldatuko gara, ze kirola eta laudion kokatuko gara 10 lasterketari buruz aritzeko.